Nearly 200 years separate this image from this other one. Two ways of looking at industry are also highlighted. As a result of innovation, development and technological advances, we are in the era of the Industry 4.0 revolution. Incorporating intelligence into production machinery and systems and integrating advanced materials into solutions of increased added value have established a new frontier in the industrial sector, giving rise to advanced manufacturing. Fabrikazio aurreratuaren sektoreak suposatzen ditu milioika lantegi, milioika lanpostu eta milioika euro. Advanced manufacturing brings together the portfolio of technologies developed in industrial environments and designed to make manufacturing lighter and more effective. This sector has also expanded greatly in the Basque autonomous community. Hemen industria da gure barne produktu gordinaren 20% baino gehiago, eta orduan, guretzako garrantzitsua da gure industriaren lehiakortasun hori mantentzea. The Miguel Altuna School, just like other vocational training facilities, has seen the need to develop schools and professionals pedagogically and industrially for this new industrial era. So, among other things, an advanced manufacturing workshop has been developed at the school itself. Gure inguruko enpresak integratzen nahi dian teknologiak eta aldaketak guk nahi baditu gure ikasketa prozesuetan txertatu, derrigortuta gare gu ere gauza guzti horrek gure egunerokotasunean ipintzeko. At the Miguel Altuna workshop, technology has been deployed to display computing systems and data that go into the servers, thus creating a digitized environment. Teachers and students can then exploit and use that information. Azkenean eskola honetan sistema berri bat implementatu da eta honek ematen digun aukera ikaslei eta irakaslei da, adibidez, planoak edo dokumentu desberdinak G-Cloud sistema batera igotzeko. Ondorioz, hemen ikusi dezakegu adibidez plano bat eta gero sistemak emango liguken aukera, ez? Bertara igotzeko aukera. Bertan G-Cloudera igo dugun dokumentua hemendikan sistema honekin irikitzeko aukera emango liguke. Eta bertan dauzkeu dokumentu desberdinak igota, nun lehen ikusi duzuen dokumentua hemen azaldukoan. Horri pila batekin ibili beharrean hemen tailerretikan bueltaka, bakoitzak bere erabiltzaile eta usuario edo pasahitz horrekin ematen digu aukera kontsultatzeko. For the work done in this smart workshop, among other things, the Miguel Altuna School has been selected to join the International Exam 4.0 platform. This European platform brings together training centres, companies and public institutions and seeks to specify the media that advanced manufacturing will need in the future. Exam 4.0 da fabrikazio aurreratuko bikaintasun plataforma bat lanbide heziketan, eta da Europa mailan dagoen lanbide heziketako fabrikazio aurreratuko bikaintasun plataforma bakarra eta teknikak koordinatzen du. Advanced manufacturing is a priority sector for Teknika, the Basque Autonomous Community's applied research centre for vocational training, but various challenges need to be addressed. Gero eta langile gehiago ari dira erretiratzen, eta horrek ekartzen du esperientzia hori galtzea, era berean beste langile asko zahartzen ari dira, ez daukate erretiratzeko adina oraindik, baina bai dute beharrezkoa testuinguru eta batez ere teknologia eta lan egiteko modu berrietara egokitzea, eta hor formakuntza beharrak daude. Horrez gain beste zailtasun bat denok ikusten duguna, eta orain pandemia garaian areta gehiago da digitalizazioa. Ikaslea behin tailerrera etorrita, lehengo ekintza izango zen makina erreserbatu, horretarako etorriko zen ona makinara edo tabletera, eta saioa hasi, identifikatu, eta behin identifikatuta dagoela, lehengo pausoa izango zen, esatea segurtasun arauak betetzen dituzula. Bestatekin lan egiten duzun edo ez esan, kasu honetan ez, eta
orduan makina erreserbatu. The project seeks to identify, specify and further the future skills and needs of the advanced manufacturing sector. So it aims to train schools and students in handling digitized environments. Ikasleen egunerokotasunean txertatzea ingurun digital baten lan itxia zer suposatzen daben. Prozesuan lortzen diren datuekin lan itxia zer suposatzen daben. Gutxi gora bera saiatzen replikatzen industrian eduaten edo garatzen nahi dan bidiak guk gurian inez. Kasu honetan, erraminta guztiak kodifikatuta daude, bai erramintak eta bai makinak. Orduan, momentu oro dakigu, erraminta bakoitza noren eskutan dagoen, zenbat denbora dagoen eta zenbatetan erabiltzen duen. Eta irakasleak berak ere badaki zenbat tardatu duen pieza bat egiten, zenbat ez, orduan pixkat autogestionatzeko eta asko eta balio digu. Fabrikazio aurreratuan ezaugarri bada aprobetxatzen nahi diela prozesuan bertan sortzen dien informazio eta datuak, prozesu hortan bertan erabiltzeko eta erabaki desberdinak hartzeko. Exam 4.0 aims to get the main players in advanced manufacturing to work together. Researchers such as universities or vocational training schools, as well as players in the business world. Ideia da denon artean kolaboratuz eta elkarrekin lan eginez, gai izango garela enpresa horien formakuntza beharrak zeintzuk diren detektatu eta erantzuna emateko, baina baita ere berrikuntza proiektuak nun egin beharko genituzkeen hori detektatu eta aurrera eramateko. Bakoitzak garatuko da bere lekuan gauzak, baina ikuspuntu zabalbau batekin eta beste batzungandik ikasiz. The Basque members involved in the platform are the Miguel Altuna School and the AFM Association of Companies. The Usurbil, IMH and Bidasoa schools are collaborators. Internationally, there are members from Germany, the Netherlands and Sweden. Each member of the project has a regional strategy rooted in its own country. They offer services beyond training and promote collaboration. The platform seeks to unite all these associations in a global context so that the knowledge, advances and expertise of each of them can be shared. Moduko proiektu batek azken finean ekartzen dabena da beste batzukin lan egiteaz lortzen dugun ezagupen hori gurian txertatzea edo guria hobetzeko erabiltzea eta guria hobetziakin azken finean lortzen duguna da ikasleen gana heltzen den formazioa gehiago izatea. Exam 4.0 emerged as a 2-year project, but those in charge plan to continue by incorporating more centres of excellence and making it more dynamic, with a philosophy in mind at all times. Berrikuntza hitza baino askoz gehiago da. Gure enpresak eta gizarteak eskatzen daben ikasleen kompetentzietan hori emateko derrigortuta gare gu maila berdinean aurrera itxiko. Berrikuntza eta gauza berrixa sartzean derrigorrezko gauza bada. Aukerarik ez dago.